Bueno, ba, aurtengo leloa martxoaren 8an erabilitako lelo bera da, esan duzun bezala berdintasun eza ez da bere sortzen egin egiten dugu, eta arreta jarri nahi esan dugu ba, gure gaztei, neska mutilei luzatzen dizkiegun mezu horietan. Askotan, ba, rol, estereotipo eta euren arteko potere harremanak betikotzen dituzte, eta horiek bueno, ba, baztertu nahi ditugu, ez? Eta zentzu horretan, ba, bueno, ba, eskaera bat gizarteari, gai honen inguruan hausnarketa bat egiteko, eta nork ba, bere erantzunkizun esparru horretan ba, aukera duela berdintasunaren alde egiteko, eta zentzu horretan ba, gonbidapen bat berdintasunaren alde bakoitzak gure esparruan lan egiteko.